Aurrek urtean magisteritza maitxu neban, eta proiektua kulturartekotasunaren inguruan ineban, eta hori dala eta ikasturte honetaren izan zerrein, eta ikusi neban urtsintxak eskaintzen zebara kulturartekotasunaren inguruko ikastaro bat, eta egisa dana da, honen inguruan ontxe kriston beharra ikusten duen jendartian, globalizazioa dela eta jende pila etorri da kanpotik, eta ez dut ikuste horren tratamendua itxeko ikastaro asko eskaintzen diranik. Orduan ikastaro ikusi neban, izen ematea pentsau neban, eta gogotxu junditzen urtara. Jende desberdin pila topo ginen bertan, bai begiraleak, eskitzaia, magisteritza ikasitxakuak, eta gero ikastaroan zehar islari desberdinak etorri ziren. Horien artean batzuk jolas desberdinak azaltzera, dinamika desberdinak, datu zehatzak, ikuspegikuak, ez gaur egun zema etorkin dauze, noiz etortzen diran, segaitxik etortzen diran, eta gero hortik beste elkarte batzu kulturartekotasuna lantzen dutena, etorkinekin batera da bertan jaiotakoekin proiektuak aurrera ematen ditu harremana estua, azken zaranean ez, jolasak ez, ezagutza jolasak eta horreia itxen zaitxu gustora egotia, eta azkenean danok interes berdina zekagunez, horrek bihurtzen da gunea erosua eta zure arazoak, dudak eta dana delakoak konpartitzeko oso gune politxe izan zen. Lortzen dozu lasai hitz egitea, gauza pila bat ikastia, dakazu zendudak, aurreritziak lantzia, eta horien artean zure ikuspuntua aldatzen jutzia, begitxak zabaltzia, itxen dozu zen akatzeetatik ikasten jutzia, eta ez dala ikastaroan bertan geratzen den gauzia, azken finean egunerokotasunean aldi behar dela, eta langilezu kalean, lagunekin, eskoletan, udalekuetan.